Gaur aurkeztu dugun ikusentzunezkoak tira la tira izena du. Eta Martino Galde bekan baitan, egunkaria eta berrian generoan trataera aztertu dugu, ez? Eta gaur ikusi dugun ikusentzunezkoan, ikerketa baten emaitza ikusi dugu, bere lanketa eukiduna, eta ordubeteko pieza bat sortu dugu. Dokumentala iten hasi ginenetik konturatu geha genero trataeran kontua ez dela derrepente sortuan zoze, egunkariatikan datorren zerbait da, eta zerbait konstante moduan ikusi dugu. Hortaz gain konturatu geha eragin nabarmen auki duela, bai egunkarian bai berrian zeuden emakume feministak, eta nolabait aldaketak bai etorri diala pertsona feminista horien estutze batetik, eta aldi berian identifikatu dugu nolabait bazala eremu bat edo ekosistema egoki bat aldaketa horiek emateko, eta hortaz gain euskeraz aritzean kontzientzia horrek ekarri dulare bai generuakiko edo feminismoakiko kontzientzia hartze bat, nolabait lotura bat badaola. Azken finean, kontzientzia hartze horrek zapalkuntza baten kontzientzia hartziak eramate zaitu beste zapalkuntza desberdinan identifikazioa. Orduan nolabait modu natural baten iritsi da egunkaria eta berria genero kontzientzia hori hartzea. Importanteak izan dira bi eremu, bata artxibo lana edo dokumentazio lana eta bestea elkarrezketak. Bederatzi lagun elkarrezketatu ditugu. Eta nahiz eta horrek osatzen duen pixka bat ikusentzunezkoaren ezurdura, dokumentazio lanik gabe hori izan da benetan oinarria eta ikusentzunezko batean akaso zailagoa da islatzea, baina oinarrian dagoen lana hori izan da, eta horri esker baita ere egin ahal izan dugu hortik aurrerako guztia, eta horri esker ikasi ditugu hainbat gauza. Alde batetik elkarrizketatu ditugu berria eta egunkarian parte izan dianak, bost elkarrizketa nagusi horiek osatzeue ikusentzunezkoan kontakizun nagusia, eta bestalde batetik kanpo begirada baita ere jaso nahi izan dugu, eta elkarrizketa horiek pixka tarteka ditugu barne begirada horrekin, ez? Gero, Danelek aipatu duen bezala, artxibo lan horren isla edo jaso nahi izan dugu baita ikusentzunezkoan, da orduan tarteka datu batzuk bai eman ditugu. Elkarrizketatuetatik jaso genuen ondorio nagusi bat izan zen, etengabeko borrokan kontakizuna, orduan pixkat horrei referentzia inez, erabaki dugu tira la tira izena jartzia. Eta, behatzi elkarrizketa izan dira guztira, ordu pilua grabatu ditugu, eta pixkat lagin bat jasotzen saiaugea, ordu beteko lan hontan, eta